Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo lagunak, jolas gaiztezen apur batez, asmakizun txiki bat dakat zuentzako. Egun sentia da, eguzkiak goxo argitzen eta berotzen du zure azala, hondartzan paseatzen ari zaren bitartean, oinutxik, txuriz jantzita, oso txuriz, zoriontasuna darizu, eta korriketan trostan hasi zara itxasertzean. Zer gertatzen zaizu, emakume? Iasan ez dakit zendan erantzuna. Hilekoa tokatu zaizula. Esan benizun, badakit gaur zerrotatzen niri eta hilekoa etorri zaitera. Baina ez nago ondartzan zoriontsu. Ez, pospozik. Bueno, izan ziteken bai, Ñate Lorritaren bideoklip baten hasiera, baina hilerokoa, eske publizitatea min handia egin du. Agian, hilerokoa ez dakagun... Publizitatea eta historiak, gizarteak. Ere bai, ez? Orokorrean bai, ze gainera, hori, gaur hilekoa etorri zaitenez, horrek esan nahi du, ezin dudala burua busti, edo dutxatu, edo bainatu, bestela hilekoa etengo zaidalako, eta horrek desgrazia pilo bat ekarriko ditulako, niretzat, eta mundu guztiarentzat. Maionesa ere ezin dut prestatu, mindu egingo delako. Zepena. Ardogintzan ere ezin dut aritu. Garaia omen da, baina ardoa ospinduko zaite, hori. Zurekin parrandaren ez gongo. Bai. Landareak ere ezin dut dukitu, beraz, baratzen ezin dut bili, bestela simeldu egingo dira. Ez dakit podcasta ustela ateratzen baldin bada ere, hilekoari egotziko diogu. Mitu faltsu horiek batzuk oso zarrak dira, ez? Antzinan hoti datoz, Plinio Zaharrak ere horietako batzuk jaso zitun. Baina, zuk esan bezala, azken aldian, adibidez publizitateak, hilekoaren tabua egin duna da, elikatu, ez? Gainditu ordez, gehiagoa auspotu, ez? Tanpoieta konpresa iragarkiek, hilekoari buruz ez dute garbitze egiten, eta eufemismo eta metafora, ez? Nahiko harrigarriak erabiltzen dituzte. Eta gainera, esango nuke, daltonikoak direla, ze hilekoan isuritako odola urdina izaten da. Bueno, agian erregetetxe familiari... Hori izango da, baina... Eta, iragarki batek, nahiko ezaguna zena, galdetzen zigun, odeiek zer usain zuten. Ez dakit zer ikusi daukan horrek hilekoarekin. Ez da, ba. Eta gogoratzen mazerate beste iragarki batean, gorriz jantzitako emakume baten bisita erabiltzen zuten, hilekoa dirazteko. Bai. Egia esan ez dakit gaur egungoak nolako diren, telebista ikusten ez dugunetik, ze irudikatzen duten, eta hola, gaur egun. Ez, nik aspaldi dutela ikusi... Nik geratu nesa odeien hortan.
hemendik aurrera esango dut gorriz jantzako emakumearekin dantzan ari naizela, abestiak bezala. Eso polita. Bai. Imaginatzen zaitut, Bai, bueno, sarrera luzeren ondoren, aztertuko dugu pixka bat historian zehar, ez? Ze gutxi eta ze gaizki aztertu den hilekoaren gaia, eta horretarako duela 20 urte, 2008an, The Guardian egunkarian agertu zen artikulu bat aipatuko dugu. Sandy Toksvig idazle humorista daniar britainiarrak idatzi zuen, eta zera zioen. Duela urte batzuk, unibertsitatean antropologia ikasten ari nintzela, emakumezko irakasle batek orain baten adarraren argazki bat erakutsi zigun. 28 marka zituena. Hau, esan zuen irakasleak, egutegi bat egiteko gizonen lehen alegintzat jotzen da. Denok miresmenez begiratu genion adarrari. Esaidazue, jarraitu zuen, gizonezkoek zergatik jakin nahiko lukete 28 egun pasa direla? Championseko urrengo partida jakiteko. Ez. Eta berak esate zuen, susmoa dut egutegia egiteko lehen aleginura emakumeek egin zutela. 28 pista handia ematen du. Bai. Baina, 20 urte geroago, menstruazioa oraindik gutxi eta gaizki aztertu dute, historialariek, arkeologoek, antropologoek, eta Smithy Nathan arkeologo estatu bat horren ustez, horretarako bi arrazoi nagusi daude. Esan behar dut, antropologia irakasle hori, esan bezala emakumezkoa zela, Smithy Nathan ere emakumezkoa da, eta arrazoizatua gainera. Eta hemen aipatuko ditudan, eta aipatuko ez ditudanak ere, iturriak eta adituak eta denak emakumea dira. Kasualitatea. Ez dut uste. Ja. Esan bezala, Smithy Nathan arkeologaren ustez, bi arrazoi nagusi daude, hain gutxi eta hain gaizki aztertzeko gai hau, eta dira patriarkatua eta kolonialismoa. Arrazoi txikiak, Eta begirada oker hori, begirada lerratu hori azaltzeko 3 elementu aipatuko ditugu podcast honetan, eta lehengoa da Hipokratesen tanpoia. Remember when NASA sent a woman to space for only 6 days and they gave her 100 tampons, 100 tampons, and asked, will that be enough? They didn't know if that was enough. These are our nation's greatest minds. They are literally... Inglesa ulertzen dezuenarentzat, abestia kontatzen duena da, behin emakume astronauta bat espaziora bidali zutela, 6 egunetarako, eta NASAk 100 tanpoi eman dizkiola. Agian espazioentzean zuloren bat azalduz gero, ez? Hori da, ez? Konpontzeko. Konponketetako, eta... Hipokratesen tanpoia zari ginen, eta tanpoiak berez, 1930ko hamarkadan asmatu ziren, eta merkaturatu ziren ofizialki, baina ustez, antzinaroan dagoeneko erabiltzen ziren, Egiptoarrek papiroz egindako tanpoi modukoak erabiltzen omen zituzten. Egiptoarrez papiroz. Hori da. Zimazuten, ez? Bai. La piramide formarik. Baina, frogaukazina omen da, Hipokratesek, hau da, medikuntza modernoaren aitak berak, bere idatzietan tanpoien berri jaso izana, ez? Ustez, makil bat artilez bilduta egiten omen zituzten ustezko tanpoi oiek Helen King historialari erretiratuak, bere emakumea, eta antzinaroko menstruazioari buruzko doktoreza tesia egina duenak. Berak dio, antzinako grekeraz etzegoela tanpoia izenatzeko hitzik eta motositzaren esanaia gaizki interpretatu dela. Motositza zauriek estaltzeko oialak izendatzeko erabiltzen zuten, ez? Edo zauriek estaltzeko bestelako, ez? Objektuak ere, adibidez, tanpoin modukoak. Baina, tanpoin modukoiek erabiltzen zituzten sudurreko odolixuriak eteteko. Ez? Bai. Hipokratesek egia da aipatzen duela motos bat erabilizana emakume baten genitaletan aplikatzeko, baina oial soil bati buruzari da, ez, gorputza tal horretako ezoiko lesio bat sendatzeko, eta menstruazioarekin zerikusirik ez dauka. Beraz, Hipokratesen tanpoia etzen hilekorako tanpoi bat. Ja. Bai. Motos baino agian izen hobea zan trankas. Pablo Motos.
Kontua da, mendebaldeko gizartean, hilekoaren odol isuria biltzeko eta eskutatzeko bideak bilatu izan direla beti, ez? Bai. Eta pixka bat ikuspegi horretatik interpretatu eta aztertzen direla pues, Hiporkratesena bezalako testuak eta beste froga batzuk. Baina, iraganeko hainbat kulturatan horretarako beharrik ez zuten ikusten. Eta zenbait ikerlan berriagoren arabera, pues, hainbat kulturatan, besterik gabe, arropatan edo izaretan edo isurtzen zuten odola. Gaur egun, pixka bat modan jarri da termino da, inglesez free bleeding esaten zaio horri, ez? Eta, ja, inglesez olako termino bat jartzen diegu, eta badirudi oso gauza modernoa, eta berritzailea, eta irautzailea dela, baina odolisuri libre hori aspaldi praktikatzen da. Bizi nahi du libre zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan. Free bleeding, Bai. Odol izuri librea. Odola non nahi. Bai, oso gaurkoa. Bai, Ditu Israel. bai. Oso errazutzi da zu horrekin, baina. Ba, ohar honekin, bigarren elementura pasako gera, eta txabola menstrualak dira. Hori nun ez hau. Bai, termino hori, batzuen ustez orain, ja, ez da oso ondo erabilita, baina azalduko dugu pixka bat zer diren, adibidea jarrita. Gaur egungo Nepalen adibidez debekatuta daude txabola menstrualak, eta txabola menstrualak lirateke hilekoa dutenean emakumeak entzerratzeko edo, ez, gitzaperatzeko erabiltzen dituzten etxolak. Hori ere bazegon, Bai. Eta baina munduan zehar ohitura hori oso zabaldu mentzegoen hainbat kulturatan. Nepalen kasuan, baldintzak aiskarretan baztertuta, elikagairik gabe, hotzez izaten zituztelako, debekatu dute praktika hori, baina esan bezala, txabola menstrual hauek munduko beste hainbat tokitan ere erabili izan dira, batez ere Ipar eta Hego Amerikako hainbat komunitateetan, eta Europarrek erabili izan dute hori kultura horien basakeriaren seinaletzat edo, ez? Nola ez? Eta lehen aipatutako Smithin izan arkeologoak ikuspegi kolonialista horri buelta eman nahi izan dio, eta hortarako Ipar Amerikako bi aztarnategietako espazioak, ez? Hilekoarekin lotutako espazioak aztertuz. Berak esaten du, ez? Etxola edo txabola menstruala deitu ordez, espazio menstrualak deitu behar zaiela, hori, ez? Ez diralako norbait gitzaperatzeko edo baztertzeko espazioak ez beti behintzat. Eta aztarnategioetako bat da Kentuckiko Newt Cache Shelter izenekoa, eta da espazio menstrual horien froga zaharrenetarikoa, duela 4.000 urteko arrastoa dauzka, eta espazio hortan fruitu lehorrak, oialak, ariak, oskolez egindako kollarak, nahiko sofistikatuak, ohe erosoak, belar sendagarriak eta beste arrasto batzuk topatu dituzte. Eta horrek esan nahi du espazio hori ez zutela besterik gabe hilekoa zuten emakumeak baztertzeko erabiltzen. Hilekoa zuten edo erritu berri ziren emakumei zaintza edo eta tratu berezia emateko baizik. Alegia, konkiseraz esan da, hori zen kanpamendua beratxa. Bai, Ezta? bai, hori da. Saldu digutenaren kontrakoa. Hori da, bai. Ja. Ez beti, badaude ere, Bai. Nepaleko bezalako kasuak. Ez dakiguna da, Nepaleko kasua dakigu berriki ze praktika izan zen hori, ez dakigu kolonialismoak ze eragin izan duen hortan. Eta Bai. jatorriz, ohitura hori nondik zetorren, ez? Eta beste aztarnategia, Flying Goose aztarnategia da, Washington estatuan, eta Kalispel tribuaren kokaleku bat zen, eta bertan ez dute espaziorik egiturarik topatu, erretako egitura bat baizik. Eta gainera, behin baino gehiagotan erretako egitura bat. Orduan, egitura aldiro egiten zuten, eta gero propio erretzen zutela ikusi zuten, eta ikusi dute beste objekturik ez zegoela, baina bai eskaintza moduan edo erabiltzen zituzten landareak arrastoak topatu dituztela. Ez zuten espaziori erabiltzen, menstruatzen zuten personak
luzaroan, eta hilekoa zuten bakoitzean aldiro horre luzaroan egiltzapetzeko, errituak egiteko baizik, edo hori uste dute, ez? Eta, hori, azkenean, ikerlan etnografiko berriek azaltzen dutenez, ez bakarrik Kalispel kokaleko hontan, ego edo Ipar Amerikako hainbat komunitatetan, hilekoa izan bitartean, pertsonek botere berezia zutela uste zuten, eta bereziki lehen zikloa ban, erabezaroan, lehen zikloa zutenean. Eta gehienetan ziklo horretara mugatzen ziren, hori ez, baztertze baino gehiago bereizte horiek, eta gero, hori, espazio hortan denbora bat errituak egiteko, gero erre egiten zuten, ez? Superpotere hori bideratzeko, non baitea. Bai. Eta azkenean, Europarrek hilekoa zuten ikuspegi negatibotik interpretatu izan dituzte espazio horiek, eta horregatik ez, dauzkate, hori ez, ziegatzat. Bai. Ze azkenean, mendebaldean, aspalditik gainera, hilekoa deabruarekin eta gaixotasunekin lotu izan da, ez? Eta gainera, ez dago asmatzerik, ze histeriari buruzko podcastean esango nuen bezala, ikusten dugu, ez? Hilekoa baduzu gaizki, baina hilekorik ez baduzu, baita ere gaizki, ez? Zera, histeria diagnostikatzen zizuten horregatik bakarrik, ez? Histeria bete hartzen da, nola dala. Bai. Gure podcastaren izena da. Eta... Bai. Gero, ohar bat egin nahi dut, aipatu izan nahi dute, hilekoa daukaten emakumeak, eta emakume guztiek ez dute hilekoa, eta hilekoa duten persona guztiak ere ez dira emakumeak, beraz, barkatu igual erabilera ez badut. Ez badut ondo erabiltzen. Ona. Kontua da, garbi dagoena dela, kristautasunak eragin handia izan duela. Sorpresa. Hori, hilekoaren inguruko tabua, bazterketa eta ikuspegi negatibo hori zabaltzen. Mi diosa del mar, virgen de regla. Virgen de regla, compadécete de mí. Virgen de regla, compadécete de mí. Son mi cantera y lamento del alma. Pobre de mí, que sufriendo voy. Pobre de mí. Arkatu. Hirugarren elementura esalto egingo dugu, ez? Rocío Juradoren abestiera errabentzun ondoren. Eta hirugarren elementua da antzinako Egiptoko idazkun bat, testu bat, Lanbiden satira izenekoa, ia 4.000 urte inguru dituena, eta testu horretan aitak semeari esaten dio garbitzaile lana ez dela egokia eta hobeduela lanbide hobea bilatzea. Ez eskribaua izatea adibidez. Komentzitu nahi du semea eskribaua izan dadir. Gare hartan, eskribaua izango ziren orengo youtuberrak. Ez dakit, bai. Piskatola lan gutxita. Eta lan fizikorik ez, fizikorik. Asko idatzi bertuten, Bueno. Hieroglifikoak idaztea ez da... Bueno, gare hartan. Kin, etengabe. Kontua da, komentzitzeko alegin horretan, eta garbitzailearen lanaren alde txarrenetako bat aipatzen dula, eta hori da, hilekoaren orbanak arropetatik kentzea. Hori bereziki lan nekeza zalakoan. Bai. Zenbaitentzat, horrek adierazten du, antzinako Egipton ere, hilekoa tabua zela. Horrek tabuari ustea justifikatuko balu bezala, ez? Baina kontua da, beste batzuek, eta gero eta hauts gehiagok esaten dutela, alderantziz dela, ez? Egia da, menstruazioaren aipua negatiboa dela, baina odolor banak garbitzea landesagetxegina dela esatea, eta ez, eta horrek ez esan nahi hilekoa, ez? Tabua edo estigma denik. Bai. Ze gaina, aita semeak nahiko modu naturalean hitz egiten dute, ez? Ekarrizketa horretan, hilekoari buruz, eta gainera, testuak adierazten du, garbitzaile lana, ez, hilekoaren orbana garbitzaren barne, gizonezkoek ere egiten zutela, ez? Eta gainera, aipatu dugu lehen puntura itzuliz, ez, esan dugu fribli dinera itzuliz, hilekoaren arrastoak garbitzea lanbide baten parte
ez, garrantzitsua baldin bazen, pentsaliteke ez zutela produkturik erabiltzen, ez, odol isuri librea praktikatzen zutela. Ja. Bueno, beto txikitan guri odola teatzen zitegunen zudurretik ezaten ziguten burua atzeraka jartzea. Bai. Hola jaria baten gozelakoen, alegia inberdenaren, guztiz kontrako, así que urari bezala, odolari ere... Isuri librearen aldeko aldarria egingo dugu, hemendik. Nik uste bai ez, utzi bere bidea egiten. Datorren lekuti datorrela eta doan lekura doala. Ala bedi. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.